Bideoetan, liburuan eginda agertzen den, ebatzita agertzen den ariketa baten gainean azalduko dugu zelan egin behar da. Vale? Hau da, eskatzen denean matrize baten kalkulua horlako gauza bat betetzeko, hau da, bidetuta beste bateaz, emoten duena beste bat, edo horlako kombinaketaren bat, ipiniko dugu elementuen ordez letrak kalkulatzeko 4 elementu bakarri direlako. 3 ordeneko matrize bat izango bazan, ja 9 letra desberdin ipini beharko genituen eta, bueno, komplikatu ingo zan. Printzipioz 2 ordenekoekin alda jarraitu prozesu hau arazo barik normalean. Orduan, zer egin behar dugu? Bi hauek bidertu. Hau da, 3 bider x gehi 4 bider z, 3x gehi 4z. 3 bider y gehi 4 bider t, geratzen da, 3y gehi 4t. 7 bider x gehi 11 bider z, 7x gehi 11z, eta 7 bider y gehi 11 bider t, 7y gehi 11t. Hau matrizea da bidekaketarena, eta izan behar da 26, 21, 79, 49. Bueno, orduan, leku bakoitzean dagoen kantitatea, barrein izan behar da, hau da, lehenengo lekuan, hau da, lehenengo lerro bat lehenengo ustaren dagoen elementua, honekin barrein behar dugu, 3x gehi 4z berdin 26, 3y gehi 4t berdin 21 izango da, honek indauz separa bi hauek ez ezagunak desberdinak izango direlako, da, x eta z bi hauetan agertzen da bakarrik, eta y eta t beste bi hauetan. Beraz, laurak ipine berrean segituan, henditu banandu bi sistematan. Holan, bi sistematan bananduta, sistemak ebatzitzen dira, sistema basteko edo zein metodo, laburtzen metodoa, bardinketa metodoa nahi duzuna. Gauz ere alda aplikatu ere. Hemen, bale? Hemen baita ere. Vale? Bueno, pues sin más. Honera etxetik datoz, egingo ditut urrengo orrialdeko amengo horrian agatzen diren 3. eta 8. hori beste bideo baten.